Urretxuk beste behin, lore eta landare azoka bat ospatu du Gernikako Arbola plazan. Denboraldiko lorea izan da protagonista nagusia, eskaintza zabal eta askotariko baten artean. Jardunaldiak jende ugari bildu du, produktuen kalitateak eta ekoizleekiko gertutasunak markatutako azokan. Azokak hainbat herritatik etorritako 9 postu izan ditu, eta bertan lore freskoak, sortak, apaingarri zentroak, zuaiskak, zuaitzak eta landare apaingarriak eskaini dira. Bertaratutakoek erositako landareak zaindu eta mantentzeko aholkuak zuzenean jaso dituzte. Topaketa hau erreferentziazko hitzordu bihurtu da, eta gainera Urretxu eta Zumarragako udalek bultzatutako lore lehiaketaren atariko ere izan da. Lehiaketa horrek balkoiak, leihoak eta baserriak apaintzea du helburu. Jardunaldia lore lehorrekin egindako eskulan tailerrekin osatu da, eta proposamen honek berriz ere jende ugari erakarri du. Lore zaintzaren eta lore kulturaren inguruko interesa indartuz.